Kaixo, hilketaren misterioan sartzera zoazte, erronka oso polita taldean egiteko. Eta zertaz doa erronka hau? Ikertzaile pribatu bati deitu diote telefonoz, esanez gaueko 10:00 joateko etxetxo batera. Eta galdetzen duenean, ze etxetxo? Esaten diote joan behar dula hondartzan dagon etxetxora. Ikertzaile pribatuak zer egiten du? Hori, joaten da gaueko 10:00, jotzen du atea, erekitzen du, erekia zegolako erdizka, eta zerkin topatzen da. Neska baten gorpuarekin, zer egiten du lehenengo gauza? Noski, poliziari deitu. Eta bigarrena, bera ikertzaile pribatua denez, susmagarrien bila hasten da. Eta zenbat topatu ditu? 11 susmagarri. Eta 3. pausoa zein da? Zuei deitzea. Zuen laguntzarekin, pistak banan-bana lortu dezake, eta ondoren hiltzailea aurkitu. Ze gertatzen da pistekin? Pistak lortzen dira ekuazioak askatzean. Hau da, lehenengo ekuazioa aurkitu behar da, ondoren askatu, eta ja, pista duzue. Gertatzen da 11 susmagarri baldin badaude, 11 pista lortu behar dira. Lehenengo 11 adina. Atea zabalduko da. Gero, 11 altuera. Atea zabalduko da. Eta 11 pixu. Atea zabalduko da. Pista asko dira ez da. Orduan, pista asko baldin badira, ze behar dugu gauzak ordenatuta eramatea. Pistak ondo txukun baldin baditugu, jakingo dugu zeintzuk joan ezabatzen, eta azkenean gelditzeko hiltzaileakin bakarrik. Ea lortzen duzuen hiltzailea aurkitzea. Gertatzen da hainbeste pista lortzeko seguraski ez da nahikoa izango ordu bat. Beraz, klase bat baino gehiago beharko dituzue. Hau da, klase terdi, edo behar bada, 2 klase oso. Lehenago bukatzen baduzue, badago problema gehigarri bat. Eta zein da hori? Hiltzaileak zenbat ordaindu duen, pistolangatik, gakoa eta eskularruengatik. Ea lortzen duzue guzti hori, oso talde gutxi lortzen dute klase batean burutzea problema guzti hau, baina behar bada lortu ezakezue. Orduan, behan dagoen estekari eman, sartu eta ea lortzen duzuen hiltzailea aurkitzea dagokion denboran. Eta era hortara, ikertzaile pribatuak lortzen du jakitea zein den hiltzailea zuen laguntzarekin. Animo eta ea lortzen duzuen. Agur!